Vale, kaixo, hau nire bigarren saiakera denez, eta lehenengo ataleko bideoa pizka bat erabiliko dudanez, azalduko dizuet harinarin zer aldatu dudan, zuek jakiteko eta ulertzeko. Eskatzen zena bazen edukiak sortzea, bat oinarrizkoa eta beste bat sakontzekoa, eta nik egin dudana izan da oinarrizkorako diapositibak bat egin eta bideo bat diapositibak hori nik azalduz, Fpuzzlen, eta Fpuzzlen usten du bideoa interaktiboa izatea, beraz ikasleek izango dituzte galdera batzuk erantzuteko bideoan zehar. Eta gero ja sakontzeko edukian, egin dudana bada Kahoot bat, non zertatu dudan infografia bat, haiek pizka bat haiek izateko guia bat. Infografiak, badauka Kahoot eta guzti lizentziamendua, infografiak ere badauka lizentziamendua, eta gero galdera batzuk, gero azalduko ditudanak. Bideoa Fpuzzlen ere badauka lizentziamendua, azaltzen da oraingo bideoan, eta hori, zer aldatu behar badut, esango didazue. Eta azkenean, sakontzeko ariketan egin dut aldaketa, eta hori, beratu naiz, apien tratamendua, badela hurrengo pausua mikrozerbitzuak zer diren, jakin ondoren egiten dena, apiak erabiltzea, eta hau da nire bigarren atala, mikrozerbitzuen apiak erabiltzea. Espero dut gustatzea, eta hori. Hasiko gara. Hau da nire portfolioa, genialin egindakoa, eta oraingo honetan egin dudan bigarren atasa azalduko dizuet. Hasierako oinarrizko eduki bat eskatzen zen, eta gero sakontzeko bat. Nik hautatu dudan gaia mikrozerbitzuak dira, eta ikasketa helburua ikasleentzat bada mikrozerbitzuak zer diren jakitea, maila desberdinak daude, orduan batzuek oinarrizko edukia lehenago ikusi beharko dute, zer den jakiteko, eta beste batzuek ja lanean hasiko dira hasiera batetik. Eta, zer dira mikrozerbitzuak? Gaur egun enpresetan erabiltzen den arkitektura. Orduan, helburua bada enpresetan egiten dena, haiek hemen ere egitea. Mundu errealean nola funtzionatzen duten webak ikastea. Eta horretarako erabiliko dituzte tresna batzuk, edo ikasiko dute tresna batzuk erabiltzen, izango direnak Postman ere. Postman APIak testeatzeko balio du, orduan oso garrantzitsua da haiek hori nola erabiltzen jakitea, enpresak eskatzen dutelako, eta praktiketatik feedback hori askotan entzuten dugu, oso garrantzitsua dela ikasleek tresna hori erabiltzen jakitea. Eta oinarrizko edukia, bada bideo bat, 35 minutuko bideo bat, non nik azaltzen diet diapositiba batzuk. Diapositibak hemen daude, eta bada espada batzutan nik neu tapatzen ditut diapositibak, orduan, playera eman aldiote. Lizentziatuta dago, orduan playera ematerakoan agertzen den lehenengo gauza bada bideoaren lizentzia. Eta, Fpuzzle erabili dut bideo hau egiteko, zeren eta oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan bideo interaktibo bat egitea. Bestela, jarriko dute web batzuk edo zerbitzu batzuk eskaintzen dizkigu. Adibidez, eguraldia zein izango den jakitea. Eta hori dela eta webak egiten dutena bada informazio hori leku batetik bestetik atera eta dena delakoa. Orduan, jaten da bideoak galderak egiten. Kasu honetan, ez du zentzua. Adi egon badira, galdera erantzuten jakingo dute. Eta zentzua dauka zerbitzu arkitektura bat nola osatu edo lehenengo pausuak, arkitektura bat egiteko lehenengo pausuak egingo dituzte, eta horretarako beharrezkoa da Postman erabiltzea. Postman bada herramienta bat, gaur egun lantokietan erabiltzen dena, informatikan, eta eman diet API bat, hemen bada APIaren dokumentazioa, aire kalitatearena dena, hemen Euskadikoa, eta hemen jartzen du nola erabili behar den API hau. Haien helburua izango da hau, Postman erabiltzen ikastea, API erreala kontsumitzea, JSON-a badela APIaren erantzuna interpretatzea, binakalan egingo dute, horrela ere beste gaitasun batzuk landuko dituzte, besteekin lankidetza egiten, eta lehenengo ariketa izango da Kahoot bat. Orduan, horretarako lehenengo ikusi behar dute infografia bat, Postman nola funtzionatzen duen infografia bat da, pizka bat horrela zer jakin behar duten pintzelada batzuk dira, gauza garrantzitsuenak, eta hemen adibide bat dago, API bati, jarri diedan API-ari galdera bat eginez, kontsulta bat eginez, eta gero haiek egin beharko dutena, pizka bat interaktiboa izateko, izango da Kahoot bat. Orduan, Kahoot hori ez da teoriakoa, bada praktikakoa. Orduan, Kahootak eskatzen die galderak, eskatzen dien erantzunak badira API horri buruzkoa.
Crimen desde máquina, adibidez. Inkorrekto, 57 da, baina zein da abantuko ideare? Hori ez dute buruz jakin behar, etorri behar dira ona eta hau interpretatuz, jakin ze erabili behar duten, eta gero Postmanen hori erabili. Eta Postmanek emango dien erantzuna, adibidez hemen badaukat bat eginda, Postmanen emango dien erantzuna hemen egongo da, adibidez, abantuko idea 57 da. Eta kajutak ere txartu egiten badute, esango die 57 dela. Baina haiek egin behar dituzte kapturak emaitza honekin. Haiek jakiteko ondo erantzun dutela eta nik jakiteko benetan ulertu dutela eta atera dutela behar den zenbakia. Evidentzia moduan egiteko. Bale, hori alde batetik. Gero, hemen ikusten duzuenez, lehenengo atazan badira bideo interaktibo batzuk, eta bigarrenean badira infografiak kajut batekin, eskerrik asko, hau da nire lana.